Kaixo! Gaur ekarri esperimentua eta esperimentuetan frogatuko dau hemen airek masa dauken. Eta esperimentu horietako materialak die balantza digital bat eta bi puxika. Bat ustuta eta bestea pustuta. Hipotesia dira airean masa baldaken bai edo ez. Orain ikusiko dau masa baldaken. Urena ustutakoa. Bat koma hogeita hamairu. Eta puztutako bat koma hogeita hemeretzi. Eta ikusi dugu airek masa dela. Aio!